honekin da erosten duzu bigarren eskuko liburuak eta musikak ere beste mundu bat, ez? Nahet esan, azken batian da movimentuak beak etxen dizu viajea beak esango nuke ezautzea gauza berriak eta gauza berri horiek zu behar desuna gasolina bezala behar desuna zuk etxeko bilatzen dituzu, gauza hori da netzako. Eta etorriten dira askotan. Bai, beretan, ondala gutxi ikusi dut David Grossman nobelagilearen hitzaldi batean egon nintzen da, berak esaten zuen, bere idazten dabilenean, dana etorriten zaiola, ez? Elkarrizketa bat pertsona batekin da, bere novela berri, idazten ari novela horren, parte ikusten du elkarrizketa hori, eta ez dakize irakurri duela, eta ez dakize sentitu duela, berarentzako sortzen ari denean munduak zentzua dauka, eta orduan bakarrik, hori izaten zuen, ez? Bueno, a ber, nik uste dut, hor, musikariekin dabilizarenean, eta badago esaldi bat oso esanguratsua, ez? Glenn Gould, hori oso ez da, lista batek oparitu zean bere disko bat duela gutxi, eta Glenn Goodek egiten zituen oso bertsio bereziak klasikoenak, ez? Kantatzen batez ere. Eta berari Alex Horrorsen liburuan datorri, El Ruido Eterno. Eta berari galdetu ziotenean, kritikoek eta zeratik jotzen duzu horrela, ez? Oso heterodoxoa zan. Eta berak zaten zuen, erakusteko errealitatea interpretatzeko modu diferentea daudela. Horregatik bakar. Nire ideia hori da, ez? Da, askatasun kontzeptu batetik egiten dut, ez? Errealitatea interpretatzeko modu diferentea daudelako. Eta hori da, nik uste dut, hortxe azten daia sorkuntza, ez? Berak interpretatzen zuen Bach, ez? Edo Beethoven, eta pixkat, bere era. Bai, da aldentzen haste zan, pixkat, eta hortik sortzera oso pausu laburra dago. Askotan, nik uste garai hartan, laroia markadan da plagioa hasta hitzaiten zenean, lerratu ginen, gaina euskal literaturan hori askotan gertatzen da, lerratu ginen alde batera, ez? Nik uste oso txalupa, hola, askotan egiten dugu alde batera denok, eta gero beste alde batera denok, eta lerratu ginen esatera, eta laroita markadan, inspirazio eta hitz hauek guztiz desagertu intzien diskurso literariotik, ez? Ziren gaina oso gaizki ikusita zeuden. Dena zen lana, idazleak egin behar du lan, idazleak egin behar du irakurri, idazleak egin behar du modeluak imitatu, eta hori da dana, ez? Eta nire oso ondo irutzen zait, baina hori ez da dena. Hor badago jakina, ez? Tradizio batera goazen ibaia dela gurea ere, ez? Irakurri behar du idazleak, jakin behar du zer egin den hemen eta kanpoan, baina pausu bat aurrera eman behar du. Askotan esaten zana, ez? Dena idatzita dago esaldi hori. Dena idatzita zegoen ja Homeroren garaian. Berak, Homerok, kontatu zuen, berak entzun zituen historia guztiak. Ez? Bere ahozko tradizio guztia berak kontatu zuen. Eta bizitza interpretatzeko leyendak edo relatoak, bizitzako problema guztiak azaltzen dituzten errelatoak berak bildu eta liburu batean jarri zituen. Orduan, non dago sorkuntza? Bere erara kontatu zituela mito horiek. Berak mito horiek ordenatu egin zituen eta jarri egin zituen bata bestearen atzetik, historia luze bati, handi bati jarraituz, baina hautaketa hori entzuenean, eta batzuk agerrarazi zituenean, eta beste batzuk isilarazi, orduan txehazten da literatura, eta orduan txehazten da sorkuntza. Ikuspegi individual batek, persona jakin batek,
bere erara kontatzen dituenean gauzak, ez? Zu, asko gustatu zait esan duzunean, ez nola obra batek berak eraman egiten zaituen, eta egia da. Ez da soilik lana, ez da soilik eredua jarraitzea, badago zerbait azaldu ezin dena sormenean. Badago zerbait, Robert Gravesek erabiltzen zuen, zerbait magikoa, badago. Oin dela pare bat urte, New Yorken ezagutu nuen, nintzen ara hitzaldi bat ematera, eta lehenengo fila benen, bazeuden gizon bat, euskal jaka batekin, jantzita. Ostra, friki bat, euskal jaka batekin omen. Eta gero etorri zitzaren, esan zidan, ni naiz Rafa Juste ditzen naiz, Kolombiako irakaslea, Kolumbia Universitateko irakaslea, neurozientifikoa. Eta esan zidan, bera elkarrizketatu nahi ninduela, nirekin hitzein nahi zuela, iruditu zitzaiolako Bilbaoren egitura, zerebroak funtzionatzeko duen moduarekin oso bat egiten zuela, ez? Bera oso intrigatua zegoen liburuarekin, esaten zuen, baina nola ordenatu dituzu ehundaka historia txiki hauek? Nola? Eskema bat egin duzu, eta denak modu razional batean, logiko batean ordenatu dituzu, eta nik esan nion, bai, hasiera batean bai, baina gero, erditik aurrera, liburua bera kutsa baten moduan, edo alako tramankur baten moduan, bera joan zen izten, eta bukaeran liburua berak esan zidan, bukatuta dago. Etzan, gero, azkenean, idazleak gero diskurso egiten du, eta idatzita gero jazten da diskurso egiten, bai, hau horregatik da, hau estea da, hau irakurri nuen Zebalde, irakurri nuen bestea, irakurri nuen, bueno, ez. Hor badago zerbait, oso zaila dena azaltzen, ez? Oso zaila dena azaltzen. Eta berak esan zidan, burbuinak funtzionatzen duela askotan era automatiko batean. Eta artisten burmuinek askotan era automatiko batean sortzen dutela, ez? Eta adibidez, persona batek, ume batek, nola daki oinez egin behar duela, edo jan egin behar duela. Ez du ikasi, baina badaki, automatikoki sortzen dira halako prozedura mental batzuk, ez? Eta sormena ere berarentzat horti dabil, ez? Bueno, oinarri batzuekin hasten gala lanean, Homero bezala, Glenn Gould bezala, baina gero lurra uzten dugunean, ez da, libre, tak, sormena libre uzten duzunean, orduan ja, nik uste oso momentu berezia dela, eta oso momentu magikoa dela, eta gizakiak, edo persona daukan, duairik miragarrienetako bat dela hori. Ezin da azaldu sortzen ari zarenean, zergatik sortu diren horiek. Igual da, duela 20 urte irakurri zenuen gauza bat batean, haren win bat agertzen dala, ez? Edo duela 10 urte bizi zenuen gauza baten win bat agertzen dala. Baina nola ordenatzen diren, nola bata bestearen alde atzetik jartzen diren ideiak, oso gauza berezia da. Nik esango nuke igual sormenara edo nahia edo beharra. Nik bentsat akoratzen ez beste anedota txiki bat hasi ginean euki gendun parentesis bat edo txelez gendun behar gendun dirua eta hau da betiko historia, baina egia da nahi gendun gure musika egin baina orduan berbenak hasi behar ginean jotzen bat dirua lortzeko eta hori ez eta orduan montatu gendun talde bat Indartrabez izen zana eta hasi ginean eta gure ondarrutarra zana beti oso preokupauta garate beti ezaten zigo, eske oso repertorio oso txikia da, oso engeu. Eta guretzako, obentzat niretzako zan errazago kantak sortzia, edo errazosa ikastia baino, eta
bestien kantak eta analizatu eta ikasi eta hori, ez? Eta orduan izaten da, registro bat. Zu komodu zaude gauzak ezagutzen, gauza berriak ezagutzen da, manejatzen da, ikasten baino, eta orduan dia registro bat, batzu dia interpreteak, beste batzu dia kreatibo edo, eta orduan hor dago bizkat esango nuke gauza biologikoa edo fisiko esango nuke, bizkat nun dagoen hor barruan gure, ez dakit. Bueno, ni honekin beste gauza bat bilatu dutena, uste interesantia dela, folk tradizioan da hori askotan gehiena, askotan erabilia kantak eta musikak batez ere, por ejemplo, erabiltzen dugu kantak eta ez dute izaten berriz plagioarekin lotzeko pixkat, eta ez dute, eta da tradizio bat sekula ez dila, igual batzutan ez dute izaten zeinena dan kanta bat, eta hartu dute, eta gero moldatu dute bestera bat, eta atea dute, eta zai gabe, ez dute izan, bueno, hau kanta harena da, nolatu ez, batzutan hori oso normala da. De hecho, apuntatu dakat behin, porque irakurri dut hortikan, behin Bob Dylani galdetu ziotela, bere kantak gehienak edo asko ziala plagio hutzak edo oso ezaguna baren ez dakiz zer hainbeste kanta ezagunak, ez? Eta berak esan zuen zala gauza zahar bat, tradizioan oso askotan gertatzen dana. Eta hori egia da, eta de hecho gero basagoan beste Princeton Universitateko profesore batek esaten ezula, hori kreditu ematia edo esatia zeina dan kantia edo zeinen hundikan datorren edo quotation hori apuntatzea da geixo da akademikoen historia artistena baino. Artistena geixo asko ze lasaiago hartu amendikan zati bat handikan nastu ez dakita atea eta pizkat desparpajorrekin, ez? Orduan hori arte munduan errazago. Eta horrekin nahi ere lotu gauza batekin netzako zuen lehen esan zutena eta uzete interesantia dela oain dela urte batzuk. Karo, ni honekin panauan tema oso kuriosua da, porque honekin lotuta beti dakazu hor zea bat, ez da. Ni behin akoratzen naiz pelikula baten eozen pelikula ez dakit, no, telebizioan ez dakit zer, eta derrepentan azkeneko partian pelikulan derrepentan himno bat, himno ingles ez edo kantatzen da agur jauna iba bueno, somatu lekezu izango da eta handikan gero kasualidades ere handikan denbora batea biatu nuan Jose Luis Anzorena Miranda, hori da txistulari famosua eta pixka musikologoa ere txistulari diskari batian beak egin ateatako artikulu oso nahiko luzia eta oso interesantia pixkat horrekin lotutaz joana eta zan pixkat nola kanta popularra da edo herriko kantak edo euskal herriko kanta batez ere bazte nundikan zatozen edo eta horren oso interesantia hori nakan eta esan zehatzunean honi buruz da hitzekitiko zen oso ondo eta oso perfecto dihua tema honekin. Eta de hecho azten da bere artikuloa gauza bat Resolución de María Dazkoen Cancionero Popular Vasco eren prefazioarekin eta, bueno, erderaz irakurriket beak esaten du Resolución de María Dazkoe. Verdad es que así como no hay lengua que pueda jactarse de no haber sido influida por otra, así como no hay mar, ni siquiera el Caspio, cuyas aguas no se mezclan con las de otro mar, pues las nubes se encargan de recoger la evaporación de las aguas de todos los mares y de condensarlas y repartirlas por la tierra. Así no hay cancionero en el mundo que pueda envanecerse de absoluta autonomía. Hau da ja, honekin ez karo, dana lotuta dago, eta orduan horrekin hasten da, Anzorena hau, pizkat beak izautzen deun, esate bateako iriarte folkloristana nola atazuan Euskal Eskualdun Eliza Kantikak iparraldean, 1906an, beak esaten du, han Elizetan da kantatzen zian kantak euskeraz, iparraldean, eta beak esaten du, que le consta que no son vascas. Que no son vascas ni el 90% esaten du. Eta behar dira frantzesa, claro, frantziatikan edo melodiak, eta orduan, esate bateako, epintzen du ejempluak, zo kuriosua da, bada, o Jesus gurutzera, eta da, kantia da, la berger que jeser, eta bestia da, ona bildotzeztia, hau, niri, ema tokau esto, porque txikitxan motriko nele izan, da, ni asko, bueno, juten nintzen, da, batez asko, motriko da, daka, oso fama ondia, Elizetan oso ondo kantatzen dela jendia, da bia botzetan, da oso, gaina oso arro sentitzen geha. Eta ona bildotzeztia da,
ona bildotz ez dia, egi asko ogia.